Egunon eta ongietorri zientzia eta teknologia astearen 5. edizio honetara. Gaur, Beñat Etxaburu gonbidatu dugu. Beñat bideko animatzaile profesionala da. Berak, bere ikasketak Digipen Unibertsitatean egin zituen, animazio eta arte digitalen ikasketak. Eta geroztik, animatzaile bezala aritzen da bideko animazio pelikuletan. Pelikula aipagarrienak izango lirateke Unicorn Wars eta iazko Oscar sarietara animaziozko pelikula onena bezala izendatua izan zen Robot Dreams. Horretaz aparte eta momentuan, zein da zu egiten ari zaren pelikula orain, Beñat? Dekorado izango da gaur egunean martxan daukan lana. Hortaz, txalo bero batekin ongietorri emango diogu Beñati. Eskerrik asko, Beñat. Haupa, egunon. Mirenek esan duen moduan, bide animatzailea naiz, eta animaziozko pelikulak egiten nabil lanean. Unicorn Wars eta Robot Dreamsen parte hartu nuen, eta Tubert or not Tubert laur metraian baita ere, eta momentu honetan dekorado izeneko beste pelikula bat gabiltza bukatzen, eta gauzak ondo badoaz, justu bihar amaituko dut bertan lana, 2 urteren ondoren. 2 urte luzez lanean egon ondoren bertan. Gaurko aurkezpen honetan saiatuko naiz apur bat gainetik bada ere azaltzen, horrelako proiektu bat nola eramaten den aurrera, eta barnebiltzen dituen departamentu horietako bakoitza, zertan datzan eta nolako lana egiten duen horietako bakoitzak. Pantailan ikusten duzuen pilota hori mugitzen dabil, baina era berean geldirik dago. Zer esan nahi du honek? Geldirik dauden marrazki batzuekin osatuta dagoela. Irudien segida bat da bakarrik. Animazioa azken finean ilusio optiko bat da. Eta posizio eta forma desberdina dituzten marrazkiekin osatzen da. Kasu honetan, bide animazioa izango litzake hau, ze marrazkiak 2 dimentsiotakoak dira, luzera eta zabalera daukate bakarrik. Baina guk pantaila honetan animazioa hau ikusi ahal izateko, bilakaera bat izan du animazioak historian zehar. Uste da, historiako lehen animazioa, Frantziako Chauvet kobazuloan margotu zuten bisonte hau izan zela. Bisonteari 4 hanka marraztu beharrean 8 marraztu zizkioten. Eta pentsatzen dute, honen arrazoia dela, kobazuloak argitzeko erabiltzen zituzten antortxek botatzen zuten argitzaletan, nolabaiteko mugimenduaren ilusioa sortzen zutela 8 hanka horiekin, eta pentsatzen zuten bisonteak horrikan ari zela, zuaren argitzalpean. Hau duela 30.000 bat urte izan zen gutxi gora bera. Ondorengo mugarria zootropoa izeneko jostailu bat da. Funtsean, danbor birakari huts bada eta barruan marrazki desberdinez egindako paperezko tira bat jartzen zaio eta bueltak ematen zaizkio abiadura handian. Zulo batzu ditu danborrak eta zulo horietatik birakari den bitartean barrura begiratzen badugu, barruko marrazki horiek ematen dute mugimenduan daudela eta honek nolabaiteko ilusio bat sortzen du. Baina tramankulu hau nahiko mugatua da, ze bira bat oso azkar pasatzen da eta animazioak oso motzak izaten dira horrelako gailuetan. Hurrengo pausua argi maila izan zen. Animaziozko pelikula klasiko guztiak honekin egin ziren, Disneyko pelikula klasikoak adibidez. Errauskinen, Loti ederra eta horrelakoak. Funtsean, material transluzido bat da bakarrik, eta atzean bonbila bat edo argi iturri bat jartzen zaio. Gainean, infinak diren horriak bata bestearen atzetik jartzen dira, eta animatzailea bertan hasten da marrazkiak egiten. Argi horrek ahalbidetzen du paper batetik bestera ikusi ahal izatea eta atzean daukasun marrazkiaren gainean beste marrazki bat egitea, beti ere aurretik egin duzuna oinarritzat hartuz, nolabaiteko aldaketa batzuk egiten, eta horrela gutxinaka mugimendua sortuz. Azkenik, 2001 urte inguruan,
tableta grafikoak garatzen hasi ziren, eta gaur egun egiten ditugun proiektu gehienetan tresna hau erabiltzen dugu. Oso erabilgarria da, ze marrazteko erraztasun handiak eskaintzen ditu, eta marrazki horiek editatzeko ere baliabide asko dauzka. Esan bezala, gure lanerako tresna nagusia gaur egun hau da. Orain arte bideo animazioaz aritu naiz, baina existitzen dira beste animazio mota batzuk ere. Ezagutzen duzu hemengo norbait? Xerrek, ez da? Besterik? Ez. Bueno, lehenengoa Chihiro da, Chihiroren bidaia pelikulakoa, eta bideo animazio tradizionalaren adibide izango litzake, Ghibli estudioetan garatua, eta hau argimaiekin egin zuten, hau da, papera eta arkatza erabiliz, marraziak banan eginez. Hurrengoa bide digitala da, tradizionalaren berdina da, baina kasu honetan ordenagailuak erabiliz egiten da, tabletetan marraztuz. Eta azpi teknika batzuk ere badaude hemen. Adibidez, Bojack Horseman seria egiteko cutout izeneko teknika bat erabili zuten. Teknika horretan, panpinak marrazten dira, baina panpina horiei artikulazioak sartzen zaizkie, zati desberdinetan banatzen dira, eta animazio egiteko orduan, zati horiek mugitzen dira, eta horrela ez daukagu berriro pertsonaia marraztu beharrik. Apur bat merkeagoa da, baina emaitza kaskarragoak izaten dira normalean. Ondoren, 3D daukagu, Xerreken adibidea. 3. dimentsioa ere sartzen da hemen, sakonera, eta honekin pertsonaiek volumena izatea lortzen da. Eta baita ere, ingurune digitaletan sortzen denez, perspektiba eta argiztapen realistak erabili ditzakegu. Honek noski abantaila bistakoak eskaintzen ditu, emaitza ikusgarriagoa izaten delako normalean, ondo eginez gero, baina horretarako ezagutza tekniko eta informatikoak ere izan behar dira eta baliteke prozesua apur bat zailtzea. Azkenik, Coralineekin stop motion animazioa daukagu. Baliteke animazio motarik artisauena izatea. Izan ere, panpina hauek benetakoak dira. Barruan alambreak edo bestelako material gogor batzu dituzte, ezurduraren funtzioa egiten dutenak, eta panpina hauek eskuak erabiliz gutxinaka mugitzen joaten dira, eta aldiro argazkiak ateratzen zaizkie, ondoren ediziorako programa batzuetan argazki guzti horiek elkarren atzetik ipini eta mugimenduaren ilusioa sortzeko. Guk egiten duguna bide digitala da, baina tradizionala era berean, zen marrazkiak banan egiten ditugu. Grafiko hau jarri dizuet, ikusi dezazuen apur bat gainetik, zen ataletan banatzen den animaziozko pelikula baten produkzioa, eta zenbat irauten duen baita ere. Denbora lerro honetan ikusi dezakegu, horrelako proiektu bat ekiteko gutxi gora bera 3 urte behar direla, eta departamentu desberdinen izena, storyboard, animatik, layout, animazioa, clean-up, koloreztatzea, eta bar. Informazio asko da, baina eskatu ze ondoren banan joango naiz gainetik azaltzen zertan datzan bakoitza. 3 taldetan banatzen dira, preprodukzioa edo pelikularen prestakuntza eta planteamendu lana, produkzioa edo zaterik potoloena animazioa eta kolorea egiten den zatia, eta azkenik postprodukzioa bukaerako edizioarekin. Ikusi dezakegu baita ere, denboran zehar, departamentu bakoitza besteari gainjarri egiten zaiola. Honek esan nahi du, atal bat hasten garenean, atal hori bukatu aurretik hurrengokoarekin lanean hasi gaitezkela, ze bestela prozesua asko luzatuko litzaiguke. Behin material nahikoa daukagunean hurrengo lanarekin aurrera egiteko, ja segituan hasten gara horrekin lanean. Azkenik, kutxa bakoitzaren eskuineko aldean ageri diren zenbakiek adierazten dutena da zenbat lagunek parte hartzen duten horietako departamentu horietako bakoitzean. Adibidez, gidoian pertsona bakar batek egiten du lan, normalean pelikularen zuzendaria izaten da, baina badaude beste departamentu batzuk, adibidez animazioa,
lagun askoren lana eskatzen dutenak eta handiagoak direnak. Eta denboran ere gehiago luzatzen dira. Lan handiena bertan dagoelako. Orduan ni, pelikularen barruan, animazioaren kutsatxo horretan egongo nintzake beste 29 lagunekin batera. Hemendik aurrera banamanan joango naiz azaltzen ataletako bakoitza zer datzan, baina edozein momentutan arreta ditu dizuen zerbait badago komentatu nahi duzuena edo galderarik badaukazue, bota lasai, edozein momentutan. Honako hau, Unicorn Warsen gidoi originalaren zati bat da. Zurraragizko pertsonen pelikuletan bezala, animaziozkoetan ere, gidoia idatzi behar izaten da hasieran. Gidoia pelikularen mapa da. Bertan zehazten baita, zer gertatuko den sekuentzia bakoitzean, eta baita ere pertsonaiek zer esango duten plano bakoitzean. Orainaldian idatzita dago, era alik eta zehatzenean, egoera guztiak alik eta gehien deskribatuz, baina alik eta hitz gutxien erabiliz. Ze gidoiaren orrialde bakoitzak pelikulako minutu bat irauten du. Orduan, ordu terdiko pelikula batentzako gutxi gora bera 80 horri idatzi behar izaten dira. Eta 80 horri horietan guztia alik eta hobekien zehaztu behar da. Animaziozko pelikulek zuzendari orokor bat izaten dute, pelikula guztiaren zuzendaria, baina horretaz gain animazio zuzendaria eta arte zuzendaria ere egoten dira. Azken honen lan nagusia hasierako momentuetan izaten da, pelikulak izango duen nortasun bizuala zehaztea eta pelikulak izango duen estetika edo estiloa tinkatzea. Horretarako irudietan ikusi ditzakezuen ilustrazio zikin batzuk egiten ditu, hasieran baliagarriak direnak, kolorearen tratamendua nolakoa den ikusteko eta apur bat zehazteko, nola ikusiko den pelikula bukaeran. Kasu honetan, Unicorn Warseko adibideak dauzkagu, eta hemen Robot Dreamserako egin zituzten beste bi ilustrazio. Pertsonaien diseinua egiten ere momentu honetan hasten da, baina arte zuzendaria gehien bat zentratzen da atzekaldeek izango duten kolore tratamenduan. Animazioak duen zailtasun nagusienetakoa da pertsona asko ari garela bertan lanean. Bakoitzak bere eskua dauka, bakoitzak daukan marrazteko estiloarekin, eta pertsonaia bat pertsona desberdin askoren artean marraztu behar izaten dugu. Orduan oso erraza da bakoitzak bere erara marraztea eta diseinutik ateratzea. Horregatik, kasu honetan animazio zuzendariak pertsonaien diseinuan lan handia egiten du pertsonaia bakoitzan nolako izango den zehazteko. Hemen Unicorn Warseko Azulin pertsonaiaren turnarrauna daukagu. Turnarraun hau pertsonaiaren bista desberdinez osaturiko orri bada, animatzaileok jakin dezagun edozein angelutatik begiratuta ere nolakoa izango den pertsonaia hori eta ze proportzio izango dituen. Bestalde, ezkerreko aldean, eskuineko aldean ikusi ditzakezuen marrazkietan, pertsonaiaren espresioak zehazten dira baita ere, angulu desberdinetatik. Haserre, triste, pozik, aspertuta dagoenerako eredu bat izan dezagun guk animatzaile moduan, planoan pertsonaia hori horrelako jarrerarekin dagoenean, nola marraztu behar dugun jakin dezagun. Beste adibide honetan, Robot Dreamseko protagonista dauzkagu, Doc eta Robot, bakoitzari dagokion turnarraun eta espresioekin. Esan bezala oso baliagarriak zaizkigu animatzeko orduan. Behin gidoia idatzita dagoenean eta pertsonaiak nolabait zehaztuta daudenean, storyboardarekin hasten gara lanean. Storyboarda pelikularen planteamendu
bisuala da. Gidoiaren bigarren idazketa bat, baina kasu honetan zirriborratutako binetekin egiten dena. Komiki itxura izan dezake prozesu honek, apur bat zikinagoa, baina bai, orokorrean komiki itxurako zerbait izaten da. Bertan markatu behar izaten dira kamera mugimenduak, planoetan kamera mugituko bada, karratu gorri hauekin adierazi behar da, nondik nora mugitzen den, pertsonaiei jarraituz. Eta gidoian zehaztu diren intentzioak eta interpretazioak ere agertu behar dira pertsonaietan. Era zikinean, baina garrantzitsuena izaten da ondo ikustea pertsonaia nondik nora doan, zer sentitzen ari den, eta nolako jarrera daukan plano bakoitzean. Storyboarda animatika formatuan ipintzen da gero. Hau da, bineta horietako bakoitza hartu eta segidan jartzen dira bideo formatuan. Soinua eta ahotsa ere jartzen zaie pertsonaiei, eta horrela, pelikularen lehenengo zirriborro osoa osatzen da, iraupen guztiarekin, plano kopuru guztiekin, eta pelikulak izan behar duen narrazio guztiarekin. Animatika ikusita ja badakigu pelikulan zer gertatzen den, eta pertsonaiak nolakoak diren. Baina hori bai, nahiko zikin eta mugatua da hemen dagoen animazioa. Unicorn Warsen animatika zati bat ipiniko dizuet orain. Ikusi dezakezue, marrazkiak oso zikinak direla, baina nabaritzen da zer gertatzen den. Hori da garrantzitsuena fase honetan. Unicornio bueno, unicornio Fíjense, mis proporciones son perfectas. Fíjense, mis Unos buenos dientes son síntoma de salud. Unos buenos dientes son síntoma de salud. ¡Precioso! Suave como la piel de un bebé unicornio. Soy fuerte, pero tierno y mullido. ¡Oh, Dios mío! Eres tan maravilloso. Oh, Dios mío, Gracias, eres amado tan hermano. maravilloso. Y tú tan sedoso. Gracias, amado hermano. Y tú tan sedoso. Por favor, nos avergüenzas. Por Mírate, favor, no eres nos nada bella. avergüenzas. Es solo Mírate, ansiedad, no eres hermanito. nada Ya sabes bello. que antes Es no era así. ansiedad, hermanito. Antes. Ya sabes que Pues antes ahora no era así. no eres nada estético ni amorosito. Pues ahora, En no eres cambio- nada estético ni En amoroso. cambio, Gladio. Precioso. Mirad el color de mis ojos. Precioso. Oiga, usted no es tan perfecto. ¿O se cree que nadie se ha dado cuenta de que tiene arruguitas en los ojos? Sí, se las tapa con maquillaje todos los días, pero por mucho que se las tape, se le notan. Son feas. Son feas. ¿Feas? ¿Quién es ahora el feo? ¿Eh? Ay, ¿Eh? ay, ¡Cálmate! ay. Me pegó, me pegó. ¡Chaparro! ¡Chaparro! ¿Pero tú quién te crees que eres? Ten cuidado. ¿Quién te crees? Los actos tienen consecuencias. Los actos tienen consecuencias. Animatika egitearen ardura animazio zuzendariarena izaten da, eta hau egiten ari den bitartean, arte zuzendariak kolore skripta garatzen du.
Pelikularen momentu garrantzitsuenak ilustratzen dira eta segidan jartzen dira, kolorearen bilakaera pelikulan zehar nola joaten den ikusi ahal izateko. Transmititu nahi diren sentimentuetan oinarritzen da lan hau kolorearen psikologiaren teoria ardatz hartuta. Adibide honetan, Robot Dreams pelikularen hasierako sekuentzia daukagu. Doc protagonista hasieran bere New Yorkeko etxean bakarrik bizi da eta nahiko triste dago, beraz, hasierako planoetarako kolore nahiko ilunak eta urdinak aukeratu dira, urdinak tristezia transmititzen duelako kolore teoriaren arabera. Eta ondoren, sekuentzia honen bukaeran, robot lagun berria egiten duenean eta parkera doazenean, alaiago dago, eta beraz, koloreak ere alaiagoak eta biziagoak dira, eta saturazio handiagokoak. Color scripta mapa bisual bat izaten da ondoren etorriko diren artistentzako. Ze plano bakoitza margotu egin behar da, horretaz artista pilo bat arduratzen dira, baina jakin behar dute plano bakoitzak ze kolore izan behar duen. Hemen ikusiko dute, gutxi gora bera, nolako tonalidadeak erabili beharko dituzten plan horiek margotzeko. Hurrena datorren prozesua layout izeneko prozesua da. Oso lan handia izaten da, nahiko teknikoa, eta animatzaileon lana asko errezten du honek. Lehen ikusi dugun istorio barriko bineta bakoitzak, erazikinean marraztuak, momentu honetan ahalik eta gehien definitzen eta garbitzen dira. Konposizioa zehazten da, plano bakoitzak izango duen konposizioa, eta bertan egongo diren pertsonaia bakoitza, era ahalik eta garbienean marrazten da. Tamainak ere ondo zaindu behar dira, animazioan garrantzia izango duelako honek, eta espazioan kokatzen dira, objektuekin batera. Kamera mugimendurik balego, hauek marraztu egin behar dira layoutean. Aurretik ikusi dugun karratu hori, orain gehiago zehazten da. Ezkerreko adibidean, beko karratuan hasten da planoa, eta gero pan bat eginez, kamera igo egingo litzake, eta kamerak barruan hartuko duen eremu guzti hori marraztu behar izaten dugu. Eskuineko adibidean, pertsonaiari jarraituz eskuinetik ezkerrera mugituko zen kamera, eta kalearen alderdi guztiak marraztu behar izaten dira, mugimendu hori posible egin ahal izateko. Beñat, galdera bat. Bai. Kamera esaten duzunean, zer adierazi nahi duzu? Bai, kamera ez da zurra eragizko pelikuletako kamera fisiko bat. Ordenagailuan jartzen den kamera bat da, baina kamera horren mugimendua posible izateko guztia marraztu behar dugu. Mugituko den alde batetik besterako eremu guzti hori marraztua behar izaten da. Bestalde, pertsonaiak momentu honetan on model edo ahalik eta garbien marraztu behar izaten dira. Horretarako oso garrantzitsua da aurretik aipatu dugun turnarraunda. Honek laguntzen baitigulako animatzaileoi, plano bakoitza hasten dugunean eredu bat izan da animazioa errazago egiteko. Eta azkenik, marraztu ditugun zuri-beltzezko ilustrazio guztiak margotu behar izaten dira, planoz plano, eta lehen esan bezala, color scriptak momentu honetan bere biziko garrantzia dauka, ondo zehaztua dagoelako plano bakoitzak ze kolore izango duen. Robot Dreamseko atzekalde batzuen adibideak dauzkazue hemen, pelikulan ikusiko diren background edo atzekaldeak. Ikusi dezakegu Robot Dreamsen estilo grafikoa komiki itxurako zerbait dela, arte zuzendariak kolore lauak erabili nahi zituelako, tekstura gutxirekin eta lerro beltz finarekin. Aldiz, Unicorn Warserako, atzekaldek testura gehiago dute eta nolabait esan da zikinagoak dira. Kolore variazio gehiagorekin, marra zikin gehiagorekin eta beste nortasun bisual batekin. Hemen duzue beste adibide bat. Hemen beste batzuk. Atzekalde hauek luzangak dira,
kamera alde batetik bestera mugituko delako. Puntu honetan ja, gu hasten gara lanean animatzaile moduan. Orain arte egin den material guztia batu eta storyboarda oinarritzat hartuta, pertsonaia bakoitza mugitzea da gure lana. Mugitzea eta interpretazioarekin bizia ematea. Goian dauzkazue erabili nituen marrazki guztiak. Gure kasuan, arau orokor bezala, segundu bat osatzeko 12 marrazki egin behar izaten ditugu. Fotogramak zineman erabiltzen diren irudi unitate minimoak dira. Segundu batek 24 izaten ditu normalean. Baina gure garuna eta begiak 12rekin konformatzen dira mugimenduaren ilusio hori pertzibitzeko. Beraz, animatzaile moduan, segundu bat osatzeko 12 edo 10 marrazkirekin nahikoa izaten dugu. Baina kasuan kasu, planoaren arabera, kopuru hau aldatzen joan daiteke. Adibidez, pertsonaia hemen ikusten duguna baino txikiago izango balitz eta mugimendua geldoagoa balitz, kopuru hori, marrazki kopuru hori 8 edo 6ra jaistearekin ere nahikoa dugu, ze gure begiak nahiko leun ikusiko lukete mugimendu hori. Aldiz, pertsonaiak kameratik hurbilago badago edo animazioaren zehaztasuna eta abiadura handiagoa bada, orduan bai eskatzen digute fotograma bakoitzeko marrazki bat sartzea eta horrela segundu bat osatzeko 24 marrazki egitea. Baina hau oso kasu konkretuetarako izaten da bakarrik. Esan bezala, orokorrean, segundu baterako 10-12 marrazkirekin nahikoa izaten da. Argazki hauek jarri ditut, zuek ikusi dezazuen nolako izaten den gure lan egiteko eremua eta ze material erabiltzen dugun. Aurkezpenaren hasieran aipatutako tableta grafikoa da hau, horrelakoak erabiltzen ditugu marrazkiak egiteko, Cintiq izeneko tableta da, eta horretaz gain beste pantaila bat ere izaten dugu parean, marrazten ari garen pertsonaiaren erreferentziekin, turnarraunak, espresioak edo bestelako marraziak izaten ditugu parean, gure lana errazago egin ahal izateko. Pelikula hauek egiteko Blender izeneko software bat erabiltzen dugu. Izatez 3D softwarea da, baina badauka bideo animazioa egin ahal izateko tresna bat, eta horretaz baliatzen gara 3D espazioetan bideo marrazkiak egin eta kamera mugimenduak badaude bertan txertatzeko eta ediziorako ere beste baliabide batzuez aprobetxatzeko. Irudian ikusi dezakezuenez, tabletaren barruan lerro berde fin badago bekaldean, eta lerro horretan punto zuri batzuk daude, punto horiek dira marrazkiak, batetik bestera mugitzen ibiltzen gara, eta horietako bakoitza editatzen eta moldatzen, gutxinaka pertsonaia mugitu dadin eta animazioa sortu horrela. Lehen, Unicorn Warseko animatika zati bat jarri dizuet, orain jarriko dudana pelikularen zati berdina da, baina kasu honetan egin dituen animazioak ditu eta osatuago dago. Unicornio bueno, unicornio muerto.
piense, mis proporciones son perfectas. Unos buenos dientes son síntoma de salud. Mira mi fular. Es precioso, suave como la piel de un bebé unicornio. Soy fuerte, pero tierno y mullido. Oh, Dios mío, eres tan maravilloso. Gracias, amado hermano. Y tú tan sedoso. Por favor, nos avergüenzas. Mírate, no eres nada bello. Es solo ansiedad, hermanito. Ya sabes que antes no era así. Antes. Pues ahora no eres nada estético ni amorosito. En cambio, mirad yo. Es precioso. Mirad el color de mis ojos. Azul, agua marina. Oiga, usted no es tan perfecto. ¿O se cree que nadie se ha dado cuenta de que tiene arruguitas en los ojos? Sí, se las tapa con maquillaje todos los días, pero por mucho que se las tape, se le notan. Son feas. ¿Feas? ¿Quién es ahora el feo? ¿Eh? ¿Quién? ¡Cálmate! ¡Me pegó! ¡Me pegó! ¡Caparo! ¡Hermanito! ¿Pero tú quién te crees que eres? Ten cuidado. Los actos tienen consecuencias. Jarraian, Robodreamserako egin dituen beste animazio batzuk ikusi ditzakezue. The momentum of this party can only increase. The design of this rhyme is a masterpiece. Era oso zikina hasten gara zirriborratzen, eta ez ditugu marrazki guztiak aldi berean egiten. Lehenengo posizioarekin eta bukaerakoarekin hasten gara, eta ondoren hasten gara erdibidean dauden marrazkiak zehazten. Marrazki horiek gutxi batzuk animazio zuzendariari erakusten dizkiogu, eta bere oniritzia jasotzen dugunean, orduan hasten gara garbitzen eta marrazki gehiago sartzen, animazioa lehunago izan dadin eta segundu batean, gutxi gorabehera 10-12 marrazki izatera iritsi arte. Eta ondoren ja, marrazkiak garbitzen eta animazioa garatzen joaten gara.
Kid. Señor, el recluta Gordy se ha meado, señor. Ha mojado toda la cama de orina. Fíjese, mire cuánta orina. ¡Dios, qué asco! ¡No puede ser! ¡Qué repulsivo! A partir de ahora le llamaremos Meón y le pondremos pañales para dormir. Kid. Señor, el recluta Gordy se ha meado, señor. Ha mojado toda la cama de orina. Fíjese, mire cuánta orina. ¡Dios, qué asco! ¡No puede ser! ¡Qué repulsivo! A partir de ahora le llamaremos Meón y le pondremos pañales para dormir. Pertsonaiek hitz egiten duten kasurako, audioak grabatuta izaten ditugu hasieratik eta horren gainean hasten gara animatzen. Beraz, hauaren mugimendua hitzetara moldatu behar izaten dugu eta soinu bakoitza animatu behar izaten da baita ere. Bestalde, pertsonaia batek kapela bat zeukan eta kasu honetan iruden modelatuta zegoen eta iruden animatuta pertsonaiaren buruari egokitzeko, ze bestela biden hori egitea apur bat errepikakorra izango litzateke eta iruderekin errazagoa eta hobeto geratzen da. Ikusi duzuena clean-up prozesua izango litzake. Hau egiten da behin animazioa bukatuta dagoenean eta arte zuzendariak horrela eskatzen duenean. Ze pelikula batzuetan nahikoa da animazioa erazikinean uztea, estiloak horretarako baimena ematen badu, baina beste kasu batzuetan eskatzen digutena da ahalik eta garbien egotea lerroa, finago ikusi dadin animazioa. Kasu honetan, aurretik egindako animazio batzuk garbitu nituen eta ikusi dezakezue lerroak ondo zainduta daudela, tamaina eta lodiera berdina daukatela lerro guztiek eta kolore aldaketarik balego ere horiek markatu behar izaten dira. Nahi baduzu berriro jarri dezakegu. Eta bukatzeko, pertsonaiak koloreztatu eta argiztatu egiten dira. Bakoitzari dagokion kolorea jartzen zaio, hasieran kolore laua izaten da, eta ondoren, sekuentziak hala eskatzen badu, kasuan kasuko argiztapena kontuan hartuta, efekturen bat edo bestea jartzen zaio pertsonaiari. Beko kasuan, bi hartz hauek basoan daude, egun argiz, eguzki izpiek hostoetatik zehar proiektatzen dituzten argi itzalak jarri zaizkiete gainean pertsonaia hauei. Hau filtro batekin egiten da, baina zehaztu behar izaten dena da non izango duten argia eta non itzala, orduan hori animatu egin behar da. Erdiko adibidean, ilunabar batean daude pertsonaiak, eta hau irudikatzeko atzean argifoko bat jarri zaie, eguzkia izango litzakena, eta buruaren bueltan argizko lerro bat jarri zaie atzetik duten argiaren ilusioa emateko. Honela lortzen da, nolabaiteko dramatismo apur bat eta interesgarriagoa ikustea planoa, eta baita ere volumetrikoagoa. Eta azkenik goiko irudian, pertsonaiari azala kendu zaio eta aurpegiko muskuluak agerian ditu, eta muskulu horien volumena hobeto markatzeko itzala jarri zaio volumenaren azpiko aldean. Lan hau nahiko neketxoa izaten da baita ere, ze banan-banan jarri behar dira itzalak, marrazki bakoitzak bere itzala dauka, baina emaitza asko sobea lortzen da horrela. Bestela kolore lauak izango lirateke. Orain arte sortu den material guztia batera jarri behar da. Horrela bukatzen da pelikula bat. Sortu diren atzekalde, animazio, kolore, argi itzal eta soinu eta efektu guztiak batu egiten dira,
konposiziorako berezia diren programa batzuetan, eta bukaerako emaitza lortzen dugu horrela. Orain baia ikusiko duzue, pelikula bat nola ikusten den behin prozesu guztia bukatuta. Unicorn Warsen trailerra jarriko dizuet. Zorionekoa azken adar bakarraren odola edaten duena, izaki eder eta betiereko bihurtuko baita, eta hala, jainkoa galdutako paradisura itzuliko da. Artxiki bakar batek, aukeratuak bakarrik, lortuko du alako balentria burutzea. Adar bakar bat hiltzeko modurik ziurrena lepoan jotzea da! Heriotza adar bakarrarentzat! Heriotza adar bakarrarentzat! Aspaldian ikusi dudan konpainiari kaskarrena dira. Oi, ablai eginda dago. Horrexegatik mutur kapitaina, perfektuak dira. Soldadu gaiak, gaur oso egun berezia da. Azkenean soldaduak zarete. Anaiatxo! Ekintza guztiek ondorioak dituzte! Sargentua, zu eta zure konpainia behar zaituztegu txoligaldua operazioa burutzeko. Begira, ontz bakartiaren konpainia hemendik igar da. Sargentu, desagertu egin dira. Anaia! Adar bakarra ene umeak, biztiak ez du errukirik. Ez, hurbiltzen ari dira! Oi jauna, babes gaitzazu zure altzoan. Gu ere basoa gara, eta basoarekin hilko gara. Heriotza adar bakarrarentzat! Granadak! Eraso! Bueno, hau izan da guztia, eskerrik asko zuen arretagatik. Bueno, Beñat, ikusgarria zure aurkezpena, eta harrigarria. Hemendik aurrera uste dut beste begi batzuekin ikusiko ditugula animaziozko pelikulak, ezta? Hemen dagoen lana eta sormena ikaragarria da. Mila esker, Beñat. Beste txalo zaparra da Beñat. Pronto procesario.